Haurtxokoen aurre izen ematea. Bideo honetan egoitza elektronikoaren bidez haurtxokoetan aurre izen ematea nola egin azalduko dizuegu. Hasteko, egoitza elektronikoaren webgunean sartuko gara. Orriaren atarian sartu online tramiteetan botoian sakatuko dugu. Egoitzan sartzeko, baku edota bestelako ziurtagiri digital batekin sartu gaitezke. Behin egoitza elektronikoan sartuta, onartun klikatuko dugu eta bi moduetara egin dezakegu eskaera. Goiko lupan haurtxokoak idatziz eta ondoren emaitzan klik eginez, edo azpian dagoen epe barruan dauden eskaera izen emateak sailean klik eginez eta haurtxokoak aurretiko izen ematea sakatuz. Gogoratu aurre izen ematea pertsona heldu batek egin behar duela, dela amak, dela aitak, dela adingabearen legezko tutore batek. Ondoren, tramitean adierazi ahal izango dugu zein adingaberen izenean egiten dugun eskaera. Horrela, jarraibideak arretaz irakurri ondoren, aurre izen ematea botoia sakatuko dugu. Aurre izen ematea amaitzean, eskatu ahal izango duzu gaitasun ekonomikoagatiko ordainketari buruzko informazioa ondoren. Lehen urratsean, beherago joan da, aurre izen ematea egin nahi dugun haurtxokoa eta adintartea aukeratu beharko dugu. Jarraian, eta gure aukeraketaren arabera, aurre izen ematea egin ahal izango dugun adingabeen zerrenda agertuko zaigu. Nahi dugun pertsona hautatuko dugu eskuineko botoiaren bidez. Aurre izen ematearekin jarraitzeko beste modu bat dago jarraitu aukeratu gabe botoia sakatuz. Kasu honetan, aurre izen eman nahi dugun adingabearen datuak eskatuko zaizkigu. Goiko kuadroan pertsona bat aukeratuz gero, haren datu pertsonalak erakutsiko zaizkigu eta falta direnak osatu beharko ditugu. Ondoren, haurtxokora joatea nahi dugun txanda edo hasteko egunak aukeratu beharko ditugu. Lehenengo aukera eta bigarren aukera. Gainera, aurre izen ematea egiteko interesgarritzat jotzen dugun informazioa gehitu ahal izango dugu. Behin beharrezko datuak betetzean jarraitu ahal dezakegu. Bigarren pantaila honetan sartu ditugun datuen laburbilpena erakutsiko da. Behin aurre izen ematearen datu guztiak egiaztatuta daudenean, sinatu eta erregistratu eragingo dugu. Edozer aldatu beharko balitz, aldatu sakatu. Kredentzialak berriro sartuko ditugu. Eta horrela, egiaztapena egin ondoren, gure aurre inskripzioa osatu egin dela erakutsiko zaigu. Tramite honek gaitasun ekonomikoagatiko ordainketa eskatzeko aukera ere eskaintzen digu. Horretarako gaitasun ekonomikoaren azterketa eskatu botoia sakatu eta argibideak jarraitu beharko ditugu. Eskaera hori nola egin xehetasun handiagoz ikusi dezakezu gure webgunean eskuragarri dagoen bideo tutorialaren bidez. Sarrera erregistroa ikusi klikatuz, beharrezko informazioa, dokumentuak eta baita gure eskaerari loturiko beste tramiteak ikusi ahal izango dugu. Aurrekoa eraginez, atariko sarrerara itzuliko gara.